kasuan daukadan ibilbidetik tekniko batzuk entzutea edo instituzioen aldetik lan egiten dutenak entzutea, iruditu zait interesgarria. Pizkat enpatiarekin eta saiatzen jartzen euren azalean ulertu ditut gauza batzuk, eta uste dut eurek ere herri mugimendutik edo auzo elkarte mugimendutik edo herritar bezala garen hori entzutea bebai, iruditu zaiela interesantea eta gure azalean jarri direla. Orduan, ireki da bide bat, hitz egin dugu oso zintzoki, oso garden, gauza positiboak, gauza negatiboagoak, ikusi dugu maila kolektiboan gauza asko egin aldirela, danon artean errekorridu bat dagoela, ez den asko hemen landu, baina beste batean, beste herrialde batzuetan edo inkluso estatu mailan beste lurralde batzuetan askoz ere gehiago landuta dagoen asuntoa dela. Eta hor badagoela bide bat jorratzeko eta eginda dagoela. Beraz, ez dugu ezer asmatuko seguramente, hori alde batetik. Eta beste alde batetik ikasten dela beldurrak kentzen, bestearengan konfidantza eukiten, eta pixkat akatzek izaten eta erroreak izaten, eta konpontzen, eta konfiantza horrekin, eta bestearen, ez dakit nola esan, rekonozimendua eta aitortza eukinda, hobeto lan egiten dela, eta hortik atera aldirela gauza positiboak.